Aurreko bideoetan komentatu dut Mitek funtzio berriak sartu dituela azkenengo boladan. Eta ikusi dugu ja nola aurkeztu pantaila ikaslei. Orain ikusiko dugu funtzio berri bat, sortu duen funtzio berri bat. Lehen ezin zen partekatu ordenagailuko soinua. Partekatu algenuen gurea, noski, mikrofonoarekin. Baina ez genuen partekatzen aurkezpen batena edo abesti batena edo guk egindako soinu batena. Ordenagailuan baldin bazegoen. Orain bai egin aldugu aurkezterakoan. Horretarako ni badaukat hemen zabalik ja YouTubeko bideo bat, aurretik dauka zabalik eta izan behar dugu zabalik aurretik eta prestaturik erabiliko dugun bideoa edo aurkezpena edo horrelakorik. Egingo dugu aurkeztu, baina orain aurkeztuko dugu fitxa bat. Eta hemen bertan jartzen du hoberena bideo eta animazioetarako. Sakatuko dugu partekatu aurkeztu fitxa bat, eta hemen baditut bi fitxak, Meet, konferentziarena, eta Bruce Springsteen edo bideoarena. Ziurtatu behar dugu gaituta dagoela kompartir audio. Oso importantea. Hau gaituta egotea. Sakatuko dugu, Springsteenena, YouTube, eta kompartir. Saltatzen du zuzen YouTubera, hasi naiz partekatzen ja eta konferentzian egongo dira ikusten, hemen badaukat kenduta soinua eta badaukat geldirik, baina jarriko dio soinua eta erreproduituko dut, eta suporatzen da, entzuten ari direla ja partaideak edo. Momentu batean nik hemendik kontrolatu nahi badut noiz entzun bideoa eta noiz entzun ni, jaitziko dut volumena bideoari edo joango naiz igotzen baita ere bideoa nahi badut haiek entzutea. Salturen bat egiten du soinua, bada izango da ramagatik, bada nahiko beteta daukat orain momentu honetan RAM, baina normalean ondo entzungo da. Eta horrela, partekatu aldugu soinua, bai ordenagailuarena, bai gurea momentu batean biak, nahaztu nahi baditugu edo biekin jolastu nahi badugu. Amaitzen dugunean, kidituko dugu edo amaituko dugu aurkezten eta nahiko.